Garaikideak guretzako da proiektu barrie, ilusioa esango nuke, ez? Beste batetik esango nuke gurea bebadala, gurea. Gokin dugu musikak, dantzak eta beste modu baten tradizioa da, tradiziozkoa da, betikoa izango gureko gonke, bai? Eta gero, azkenengoz, erronka bat da guretzat, Holtzaganean, eta txukun holan dotore eta dantza erromeririko planetik atera, eta zeuzer jantzitxoa behitea eta publiko guztientzat. Oitute gauz, haiko beti jentea dantzan jartzen ikusten erromerietan, modu interaktiboan, dantzarako jotzen dugu normalean musikok, eta gogoa geunkan apur bat musika landutxoagoa entzuteko bebai, eta baita denetariko jentea etorri deiten, ez? Ez bakarrik kamiseta laburre hemen eta dantzan datorrena, baizik eta erade guztietako, jentea sasoi guztietako, eta pixka bat gu ezagutu gure gaituna. Dantzarako musika bai, baina entzuteko musika. Garaikideak bizirik gauzelako, ez? Eta garaikideak garelako, eta gure musika garaikidea dalako, egiten dugun dantza bebai, eta barriz tradizioa beti bizirik ondalako, eta beti tokeiakon garaiko kidea izan dalako, ez? Eta hori gure genduen apurbet aldarrikatu, ez? Bizirik gauz, eta hau da guk egiten dugun musika, guk sortzen duguna, batzutan, fresko agin barria eta propio ikuskizun honetarako gineko, bai? Ahí seguías tocando. Oitute gauz erromeritan ibilten, eta Holtzaganean argiekaz eta emini garenean, Ikerne Jimenezeri deitu eta Ikerne Jimenezen lagundu gaitu erropak eta janzten eta. Guk apur bat esango entzuen ez genduela nahi kasero itxurarik eukitea, beste alderiatik ez gendun gure horrelako gauza moderno estrafalaririk eta, guzture gauz Ikernek jantzitako erropakaz, eta puestan estena guretzat egokia egin nahi duguna. Hau será despedidea,
despedide honen tristea, berbarik eipado txartu barkezken ator jendea, barkezken ator jendea, hause da despedida.